arratsaldeon Txoriene, bariku heldu jaku, behin goz, ja desietan dauen aste bukaerarako, eta hemen txagauz, ja, bueno, batzuk ostira atzaldetan bebai, esaten dabe hori asteburuen barne dauela. Ez dakizuk, kontsideratzen duzu? Bueno, eta gaur goizean, gu bizi garen auzoan, hainbat eta lantegi daude fabrika pila bat, eta gaueko turnoa indutenak lan, adinen dako gaur goizeko 6:30etan ja poteoan zebiltzan. Bai, baina asteburu hasi da beraien dako. Baina gero domeka goixin edo domeka atzaldien koin bideo orduan, motza goitxan jake, ez? Ez, astelen goixian hasten dira barrio lan. Orduan, luze doi. Gustako jaten nire asteburu hori, Baliatzen dabe. Ba, bueno, zuek Txoriene ikusi. Txoriene bukatu, da orduen hasiko da, asteburua, eta gaurkoan bebai, bi errezeta gozo. Bakit, nik esan nagetak, eta gero, brokolianak, eta hemen egon da horan taldian, baina gozuek dauz, asteburua, bueno, asteko, onak, lehengo egosiko du brokolia, 6-8 minutu, gero egosiko du bebai aldi berian kinoa, eta batata, gero ingo duguna da, birrindu hauntz gazta, eta nahastu kinoakin, olo malutekin, brokoliakin, batatakin, eta arrautzekin. Hori nahastu, bolatxo batzukein, eta 180 gradutara, 15 minutu. Eta gero saltxea ingo, aguakatiakin, maonesiakin, bikante saltxa batekin, tipuletakin, eta martorrixakin. Hori dana, irabiatu, eta saltxean, inja? Jentea nahi duen esango du, Patri, baina nik aukeran nahi hau ditut, nuggets hauek, horre beste... janari azkarreko toki horietan saltzen dituzten nuggetsak baino. Aukeran, hauen nahi hau ditu. Oin bai, igual asteburua zapatu gabien, ez dakitze katxarro batzuk eran, da igual hor nahi xau dizu kate azkarreko nuggetak, baina Enaiz batere zalea hor. Ez? Ni sentitzen du, nire filosofiakin ez doaz hori. Ja, militantziate bakarrik nahi zuten nolakoetan. Hori bai, gaur ostirala eta gaur euskaraldia hasten da. Gaurtik abenduaren birarte, eta bueno, hemen gaude gu jarri gara gure txapaero, eta zuek ere animatu hemendik aurrera, hori belarri prest, ero hau bizi izatera, eta euskara erabiltzera kalean, zezemat jente azkenean, askotan ohitura daukagu norbaitekin, igual beti ez dakitzeatik, erderaz egitekoa, eta agian pertsona hori, ikasten nahi da, ero belarri prest da, eta prest dago, lotza guztiak alde batera utzi, eta erabili dezagun euskara mesedez. Askotan lotza kontua da. Eta bai, nik hemen hau bizi, nire mutiak belarri prest, eta askotan bai, lotza emate dotza, da igual hitz egiteko ez da usartzen eta, baina join bida, azkenien gauza, ez dakit, politxa da, euskara dakigun hoi, nire ustut ilusinua itxe doztela da, naiz eta euskara perfektua ez jakin, nik nahi xadot norbaitxek euskaraz berbaitxia, ez itxia baino. Naiz eta, igual ezin perfektu, ez? Hori inglesa moruen da, azkenean. Euskaraldiaren honekin, zenbat, lehen, jente pila batekin, betidanik ez da, erdeldunak eta ez duzu jakin, ero galduta eukin dituzu, eta ero ikustea, batzuk, hau bizi, sorpresa handi hartu, zuk euskeraz, kanpoan egon nintzen, gero bueltatu nintzen, da euskaraz ikasten nintzen, eta ikasi nuen, eta zenbat jente ezagutzen duzu, behintzat, saiatzen gala. Eta, horiekin, pazientzia pixkatekin, guk hitz egin dezagun, aldala normalean batuera hobetu ulertuko dute, eta hitz egin dezagun polikiago eta pazientziekin, eta denon aldetik pixkat jarrita, esaten da pixka bat ez mutxo, egin dezagun danok euskaraz, eta berlortzen dugun gure euskara maite hau, bakalean normaltasunez, toki guztietan, entzuten da, erabiltzen da. Behar da moduan. Eta egisa da, sorpresi eramaten dozula jendiakin, atzo agur bat bidaizoskun Aitor Buendiak, Slow Foodekoak, Radio Euskadikoak, gero elkartu ginenean, zenik Aitor ezagutu noen Juan Salurtian, da gero elkartu ginen indala gutxi, eta Txorienen hasi nintzenean, zan zuztan, enak isen zuk euskera zakizunik, zazkenean, beti izagutu izan gara, gazteleraz beroa itxen, eta berak, ezostan ere Euskaldun moruan, edo, euskera dakixen pertsona baten moduan identifikatzen orduan. Nik kristanak amorroa ematen dut, baina azkenean sare sozialetan da holan gaztelera zibiltzen azenez, jendeako ez daki. Eta bai? Ez, hori egia da, eta nordan pertsona, ez? Niri hori kuadriakoak esaten dira, igual beraien artean batzutan gaztelania zibiltzen dira, baina gero beti nirekin hitz egiteko euskeraz egiten dute. Hori oitxuria da. Oitxura eta da, zurekin erdera egitea arraroa da. Niri gertatzen zait, nire arrebarekin, ero neanaiakin, ero etxekoekin, joan non baitera, eta gara, onduan norbait erdelduna, eta
itzeitean, arrebarekin erderaz. Arrarua da, ez da? Arrarua da, ezinezkoa, ni etzat ateratzen da, bueno, ez dakit, ni arrebak badaki erderaz. Beste erderaz, jakin baduen, ya me recuerdo yo una vez que, holako, zehoz. Nik nire makime bai, baitu nik kurioso pentsatzen gauza bat, eta Euskaraldixa oso ondo dator, nik nire amai eta nire amamai esangotzi ez, nik nire amakin Euskaraz itzen dut, beti da hori, zuk ez dut esuna arrarua itzen jat, norbaitxe goten bada, berakin erderaz berbaitxe itzen jat oso arrarua. Eta nire amamakin bai, isa beti Euskaraz. Zesare sozialetan da jartze dutatenion, erderaz itzen dut eta grasi xamatu ez da berak erderaz berbaitxea. Eta baina nire ama eta nire amaman artean, beti danik erderaz, azkenen oitxuria da. Danik balkau bai, Durangoko lagun batek, itzen dau bere kuadria osuekin euskeraz, nik nire kuadria osuekin euskeraz. Da gero, gure artean, gaztela. Azkenean da, ez dakit oitxuria da, oitxuria hori bebai, kendu inbida da, azkenean ba... Biteli oitxurak apurtzeko dia, batzuk bintzat, olako oitxura txarrak apurtzeko dia, eta hemendik aurrera, egitezagun denok, euskeraz, errezeta saldu, venga. Beitu hau ze, oitxura ona apurtzeko, nagetak beti oiazkoanak inda, segatik ez berrokoliakin. Edo arrainanak. Arrainanak, edo, bueno, atzo, lehenko gunean ingitxun bakalauka userak, bebai, olako antzerako zehoz ez, galituko ziren arrain nagetak. Orduan, errezetia, hemen dauko kinoa egosten. Hau egungo da, 10 minutu gutxi gora bera, ina egon arte. Brokolia gura dugu 6-8 minutu bakarrik, egosketa, holan, harin bat. Eta ointxe daukot, hauntz gazta, eman bezu zati bat, ze hau oso ona dau. Dau ingo duguna da, birrindu, bai? Etu, zati txikitxo bat, eman gutz. Ja, hoxe, behitu, zatitxu bat emotu da, hemen... Errezeta bako bihot. Nik uste fina olortzea, atzoko txipiroia zein zen, en fin, lortu. Hartu izu. Ez que esto nahi zu asetzia segero, brokoli nagetak dauzkazu eta osua ez da. Nungo dago azta jau? Ezin da markan izena esan, ez? Ez, baina... Supermerkatu baten erosidot, eta hori hauntz gazta bat da, hango markakua. Oso, behitu, egin duna almogorrotea egiteko? Bai. Hortzen za hor, kanaritako errezeta tipiko hori, nik uste dut, bikaina izango zala. Oso ondo. Bueno, gaurkoan, Patrik esan bezala, egin behar ditugun gure nuggets hauek, batata eta brokoliana izango dira. Batata dagoeneko egosita ekarri du, erderaz boniato deitzen dela, bakizue, patataren familikoa ero dela, tuberkulua da, patatarekin alderatuz kosinatzeko garaian da berdin erabili alda, baina azukre gehiago duka, orduan, kaloria gehiago duzka, energia gehiago ematen digu, baina beti ikutu gozoa dauka, eta egia da, postretan eta batata erabiltzen dela, ez? Jentea ez dauka ohitura, egia esan, nik uste fruta dendetan da, ia denetan aurkitzen dela gaur egun, batata, eta oso ondo, batatakin, patata fregituakin alditugu, egosita jan aldugu, purean jan aldugu, umei eta askotan ez da izu, kalabazan da purea ondo jaten dute. Batata botatzen badiozu, lortuko zuen oso puntu hori, eta gainera oso krematxua, testuria eta saporia. Da, askotan, nik uste dut, ontxe dabilela erabiltzen, errezetan gazietarako eta holan, baina ez, nire salobreinako lagun Marifek, horrek betidanik, bere txian, inja, guk adidez zagarerriak moruen, bere txian, boniato herriak orduan boniatuak, kanelakin eta azukriekin eta horren, da hori jan, holan postre moduan. Boniatu holan zabaldu, kanela hautsa, holan estia purtxo bat, eta hori bertan jan. Patri, ez dakit irakurrita daukasun, Ferran Adriak atara zuen liburu bat, sukaldaritzakoa zala, bui jatetxeko lantaldearen menua. Zeukaten liburu bat, beraiek langileek jaten zuten errezetakin. Horrek ondo jango zabenan, baina zan egunerokotasunean etxean egiteko errezetak, baina asko oso originala zen, eta zan batatana, batata egiten zuten, labean erre egiten zuten, gero erditi moztu, azalda guzti, gero erditi moztu, barrua geratzen zen xamurra, eta estiko jaraka gainetik, eta esne gaina arrotu da, txantili krema. Eta orduan jatean, jaten zituen hori, estia, esne gaina eta batata, eta oso goxua zegoen. Eta liburu hori benetan oso interesgarria da, ze azkenean bai zegoen gaina egin da bi lagunentzako neurriak jarrita, bi lagunendako, ero beraiekan, ez da izan bazien, 20-30 lagunendako, ze neurri erabili behar ziren, kantidadiak eta, ez? Orduan, liburu interesgarria, etxean egunero egiteko, ez da Ferran Adria bat hango beraien
errezeta, bueno, estratosferikoak, ez. Zan, beraiek egunerokotasunean jatetxean jate zutena, baina errezeta interesgarriak, etxean iteko modukoak, osagaiak guk hemen lortzen ditugun modukoak, eta oso goxuak, originala bentsat. Bai, nire lagun batekin zaben lan, behitu, etxaurren, bai. Ezkaraien, eta hor kamarera moruen, eta, bueno, baskaltzen zauen, ez, talde osuak. Eta nik esaten zaten, jo, eta ze jango zuan, da esaten zaten, egun baten kaparroiak, esango babarrunak, beste baten lekak, beste baten, ez dakit, solomua, eta jaten die eguneroko gauzak, ez tozu jaten jatetxeko gauzak, azkenean taldean igual itzen zabien lan 20-30 pertsonek, orduan. Jatetxetan beti ez da jasangarrixa, ez? Jatetxetan badakizu banatuta, olako jatetxe handiak, ez? Egoten da, esaten dena partidako talaka banatuta, ez? Egoten da, lehengo hotzak, lehengo beroak, arrainak, okelak eta postreak. Eta daude lantalde, olako jatetxe batean, egonaldia batzutan, 5 pertsona lantalde bakoitzean. Eta egunero tokatzen zaio, eguneko menua bati. Bai. Orduan, gaur nok egiten dute baskaria, aragitakoak. Urrengo gunean, arraietakoak. Urrengo gunean, eta zer baliatzen da, asko, jatetxean dauden sobrak daudenak, zerbait dagoena ja ezin dela zerbitzatu, baina txarra ez da hola. Eta hori jaten da, eta, bueno, nik Frantzian geneukan sukaldari bat, jatetxean sukaldari entzako. Bai. Eta haren errezeta tipiko bat izaten zen, hartzen zituen lapiko lako handi bat, oskaiura juten zen, sobra guztiak gara dotatzen zituen, urakin bete. Eta horrekin taldienako. Salda iten zaben arekin. Salda. Batzutan salda horri loditzen zuen makarroiekin, sopa moduan, beste batzutan arrozarekin, beste batzutan aurkitzen zuen, eta gero, han barruan egozizienak, bandeja batean jartzen zituen. Aragia, arraia dan alakoa. Eta hori izan gure janaria askotan. Izan ni hor argaldu nintzen, kilo batzuk kendu nituen. Hori da, korrika itxen, ikusiko zu. Errezetiekin goiaz. Hemen itxin dut arrautza batzuk, ontxe botakot gazta, eta hau be, holan izango zen karbonara saltxa batez, originala. Bueno, irugiarra purtxo batekin, eta baina gero honei joango gara gehitzen, brokolia, ingo duguna holan txiki-txiki, gero zapalduko bebai batata, batata aldoguin errea edo aldoguin egosia. Da joango gara dana gehitzen, ez? Kinoa, olo malutak eta bihar ditsugun osagai danak. Bitartean hau be holan bakarrik. Bai, lehen esan duena karbonara saltza zauna hemen gu jenteak esne gainak egiten duena, ez, karbonara izango zen. Hori gehi, espagetiak edo makarroiak edo delako pasta egosteko erabilitako ura. Ur hori hartu, horra jun botatzen, eta jungo zen, azkenean, itxura horren hartzen du, ez negainana, ez, zuritzen juten da, kolore zuriska hartzen du, olako krematzu lodia geratzen da, eta gero hori botatzea pastari, eta hori izango zen, karbonara originala. Eta erresta bat, karbonarakin, baina karbonara udazkenekua. Irugiarra biharrian, ze italiarrek botatzotzi guantxalea, perretxikoa atzuk. Zigor, zure laguntza behot. Eutxiko ez da zua? Bai. Hau eutzi edo ez zia uzu. Kontuz, Zuko erosuena, bai. Berez, brokolia badaukau, bere, ikusten duzu hemen, hau bero dau, baina... Segatik haute dago beroa, ez dut ulertzen, urak irakiten du 100 gradutara, eta 100 gradutan egon behar du. Enborra eta guzti, ez bakarri loratxua, baina enborra eta guzti. Eta hau, ointxein bideguna da, txiki-txiki moztu. Aldogu laban batekin egin, baina nik hemen daukat. Arrobota. Gure, pikadora, berez, honekin egin got. Zuk brokolia jateko oitxuria badaukuzu? Bai, jaten du. Eta normalean nik gure etxean egiten duguna egozi, zenario pixatekin, batzutan patatarekin, eta ero olio erre bat gainetik bota, urdaiazpiko pixatekin baldin badaukat, bestela baratxuriakin bakarrik, eta bere hortan, ez diotez, bexamelik, ez ezer botatzen horrelako. Egin izan ditut inoiz mokadutxoak olan, honek moldeetan irugiarrakin, eta arrautzakin dolako pasten antzeko batzuk, baina gu klasikoak horrela egozi, eta olio erre bat gainetik bota, eta fenomeno. Ez du gehiago behar. Igual hau, geixau, nugget honik eta umiendako, ez? Edo, ez dakit. Bakizu, ez dakizu akorauko zara? Gure ume handixan dako, ez da? Haren dako. Zemat urteko umia dauku hemen? Berroi pasa. 38, akabako izean. Ai, maja. Pelota itxen nabil. Bau, ez dakizu akordako zaren, ze
zebindala ja denbora izen zan, baina txoriene grabatzeko proba inauenean, Bai. nitxun, nugget batzuk brokoli xenak, ez dakit arrazoi horregatik hemen nauen edo ez, baina, bueno, horrekin nitxun. Hori izen duen? Bai, horrekin nitxun. Eta hemen zauz, Harrigarri ez da? Bai, horrekin nitxun, eta, bueno, hori ez da inoiz emitiduz, azkenean, programa izan zen, grabau inginun adibide bezala edo, probatzeko, zeden ematen nauen kamaran aurrian. Bai, hori nauen. Bueno, Juan Gara, txiki, gutxinaka Jenteak entzuten dagoelan, eta brokoliak, nik uste dut inori ez diola ezer berririk esango esaten, nutrizionalki oso osoa dan barazki badala, oso interesgarria, kozinatzeko erresa dela, labean inaldugu, egosita inaldugu. Gerran nabil honekin, Gerran nabil. Hemen dauzka koska batzuk, hor, koska dao, hor. Nun? Hemen, betxu, ezke berez, hortxe. Hortxe. Osondo. Jarraitu. Hori, amaika onura ditula brokoliak, robotak ere ez du txikitu nahi. Ez, amaika onura dauzka, eta benetan, oso interesgarria. Zuntz pila badauka, vitamina, mineralak, nik uste dut, eta ez da. Brokoli daukena itxus izena, brokoli. Izen horrekin... Brokoli ez da, brokoli. Politxa da, hau betetzen dutzu. Bai. Eta behitxu zelako, ez dakit, politxa bai geratzen da. Lan suaitz forman eta usaian niri ez jatu gustatzen holan kosineta da honien, baina? Brokolia da pixuko onura gehien ematen dizkiun barazkietako bat. Bai? Gehien ematen dizkiun, bere pixuko gehien ematen dizkiunetako bat. Orduan horregatik bakarrik, nik ez dizuet esango egunero brokolia jateko, ez da astean 3 egunero. Dena bezala. Guk brokoli eta holen, bi asterik behinero jaten dugu. Neurrian, ez da? Bai, aurreko astean azalorea jaten dugu, eta gero kuia jaten dugu, guk gure txian egia esan alde hortatik danetik jaten dugu, ezin ezke jatu nona dauzkat etxean, eta egia bada ere, gure txian ere barazki batzuk purean sartu behar ditut. Hori onartzen du. Baina zure txian da pure horia, ez? Horia edo zein onjaia kolore hortan ez dira, laranja salea badira, eta hortan batata erabiltzen dugu, baina, zein ez, kalabazan purea benetan oso goxoa dela, Hori, onartu behar dago, oso goxoa dela. Itzaldin dutzuta, bale, Patri? Kinoa. A2, ni hemen nabil. Eta, Patrik esan da, zurtoina ez dio kendu, ze zurtoina erabiliten da baita, jenteako itxura dauka kentzeko, baina zurtoina jan alda. Bai, jan alda. Eta gaina gordinik ere zuritzen badugu ensaladan, txiki botata bai, oso goxua eratzen da. Animatu. Guk hemen aukerak ematen ditugu dana. Nik normalen itxen dutena da, hori brokoli itxen dutenean, suaitzakin da, suaitzakin. Enborrakin da dana. Loriakin enborra. Bai. Eta hori egosteko garaian, barazkiak egosteko garaian, beti ura irakitan daukagula, gatzarekin, ura desente, eta hori irakitan freskua, zein izostu erabiltzen badugu, Hor batzutan zara, izostuarekin, galtzen du pilo bat, izostu erosten baduzue barazki izoskuak, horre bakizue ondo izostuta daudela, azkenean garrantzitsua da zerbait izosten dugun momentuan da azkarre egitea. Ze hor, izotze kristalak egiten dira, etxean izosten badugu barazki bat ere, gure etxeko izozgailuak indar gutxiago daukanez, hor izotz pila bat ingo zaigu, eta orduan gero desizosten danean, ero egosten denean, zapore eta ur pila bat galduko dugu, baina normalioan, enpresetan da horrela, saltzen duten produktu izoztuak, horiek izoztu dituzte, askotan nitrogenoakin, orduan ziztu bizian, eta horrez dago galerarik, Eta horiek beti izoztuta desizoztu. Ez utzi barazkia desizozten eta gero uretara gota. Ez, izoztuta daudela egosi. Oso ondo. Hau zapaltzen joan binaz, bai. Gero kinoa botakot, bai. Eta segitxuan gatoz bolak itxen da labara sartzen. Hemen dauku eskuak bustitxa eta joan gora pelotatxuak itxen gure brokoli eta batata nagetekin. Lapurtu ez da zulan zatitxo bat, ikusi zaitxut. Gatz ondo dauen jakiteko. Bai. Dana honek gauza probin berdi, holan ondo dau, eta egizan bere hortan bebai jateko moduko dago, oso. Eta honekin, nire ez jakintasuna, bitu, lasaina, inzen duna. Bai.
lasainan oinarri Dala bigun. moduan, hau bai, erabili, betegarri moduan, ez? Barazki lasaina baten. Bai, baina eske, ez dakit, kinoa olo maluta da gero gari Gero pasta, xafla Eta batzuk. gero xafla, eta gero bexamela barra-barraan. Hidrato geixei, ez? Nik nahi Hasi dut. gara. Ez, Hasi nik gara. nahi dut barazkixakin bakarrik. Bueno, vale. Bueno, eta lehen izostu eta segon gara hitz egiten, hor aragia eta arraia erabiltzen dugunean bakizu desizostu inbar direla beti, lehenengo kozinatu baino lehen, baina nik enekiena da, eta beti egia esan jatetxetan da beti lan indudanean, onjoak sasoian egoten ziren bakarrik, ez? Bai. Eta kajak iristen ziren, da juten ginen mosten, kozinatzen, pixkate salteatu egiten genituen, da ero izosten, ez? Eta enekien zegatik, ze gero egia esan, juten zara, holako dendetara ero, saltzen dituztenak onjoak izoztuta, eta onjoak gordine saltzen dituzte izoztuta. Baina etxean eitean nahi bada, ezinezkoa, gaina testura erabat aldatzen dela, eta nik uste dela baita, hori, etxeko izozgailuak ez daudelako prest hain askar izozteko. Orduan, etxean onjo pila batu badituzu eta aldala beti kozinatu horrena pixkat, salteatu pixkat, olio pixkatekin, eta gero izozgailuan sartu guke, holan poltsatxoetan egiten du. Egiten baduzue moztu eta gero izoztu gordinik, testura geratzen dela holan, mokoso antzera, erolan biguna moduan da. Horrek makina berezizak dituzte, ez? Bai, horretik, zerbait, eta ez dakit zerbait botatzen dioten, ez dakit, atmosfera berezi batean eosegatik, baina etxean, badakit, eta gero, saiakera egin nuen, eta ez da ondo desizozten da, eta onjoa ez da ondo geratzen. Orduan, bueno, nik egia esan beti, jatetxetan da indana da beti, eta inoiz galdetu, ez, beti kozinatu pixkat, eta gero izozgailuan gorde. Bueno, hau, etxean aldozu egin, honek ez dau inungo tresna berezirik bihar, apur bat hori pazientzia osagai guztixak egosteko, da mosteko, da robota, da gora, da bera. Eta hau, 180 gradutara 15-20 minutu. Bitartean ingu saltxa. Eta saltza, aguakate eta maionezakin da, ondo. Bai, eskenean, bueno, horrekin aldozu, bai, tomatie jarri, aldozu maionesia jarri, aldozu guakamolia jarri, humusa jarri, azkenean gurosuna. Hau, bueno, osasuntxua danez, gu jarriko tzaue bai, saltxa osasuntxo bat edo hori izango da gure intentzio. Hemen dagoet, saltxako dana. Dala, aguakatia, maonesa saltxia, martorrixa, tipuleta, eta hori, izango zen, hori dana irabiatu eta listo. Eta hau gero dipeatzeko ere izango zen zerbait. Sobratzen bada, azena hori holan sati batzukin edo gurosunakin. Hau, bueno, maionesia ez. Igual itzen baduzu maionesa veganua, vegan sexualen baten dako edo. Bakizu zedan? Zer die vegan sexualak, konta idazu, Patrizia? Di pertsona batzuk, gure dauenak izan, harreman sexualak bakarrik veganuak dien beste batzukin. Osa, zu espasara vegano, bai, ez dakit, guztuak. Osa, nirekin, vegan sexual batek ezingo zuen harremanik izan, nirekin, ez? Nirekin besta. Ze esaten daue, zuk aragisa jaten bozu azkenean, animalixabe zure barruan dauela, eta... Gu neiko animali gara be bai, ez? Bai, baina, bueno. Orduan euren artean be musturrak ezingo dira, ez? Horre... ez dakit. Bueno, ez dakit. Hori da, euren arteko gauzia ez dakinek. Baina... Ze pentsatakatzu igual apur bat, esagerau edo. Bueno, nik dena moduan nik uste dut estremoetara jutea kontu guztiekin, gehiagizko iritzen zait, baina errespetatu. Da, nien ez azarratuko bera egolako norbaitek espadu zeingo diogu, Nik pentsata gauza badala, erlazio bat izatea, ez? Harreman bat pertsona batekin, harreman bat luzia da pentsatzen dut normala dela, azkenean, sumuruan pentsatzia... Baina hori da, egiten dugu azkenean, zuk, nik uste dut hori normalena da, zure bikotearekin gauzak komunean izan behar dituzula, bestela egunerokotasuna, nahiz eta gauza batzuetan, hobe da, pixkat bate zuria eta ez diapura bestalde da izatea, ze biak oso berdinak izatea be, igual gauza batzuetan ez da ona, baina hortik ja, bueno, Bai, nindakunekin ez da baidan da ibilitakoan, az da, ibiliko zinen mutil batekin gustatak jakola sesenetan ibiltzia eta holan da, batei bai, bestiak ez, batei ez jakola importa, bestiak ez da, erretzen dauen norbait da, bueno, badauz ibiltzi xak. Eixe da, erretzen dauen batekin ezin honitzak ibili. Ni neu, tabakua eta, bueno, oso gaizki eramandu dalako, baina, bueno, ja, haunek esaten dut, ja ez da, ezuketela izango ezer, ez? Ez, honek ez da erlazio da, harreman sexualak.
Orduan, bueno, hori... Hemen harrapatzen zaitut eta hemen hiltzen zaitut, ez, orduan. Ez, galdetu inbida lehenengo test bat, da bindala zen bazala veganua, da... Bai, test bat basau da. Baina, bueno, eta hau, ez da veganua, ez azkenean arrautza dauko, gazta dauka, da maionesia dauka, baina, bueno... Barazki jale batek, bai. Janal guluke. Hori da, orduan pikante apurtxoa de bai. Vale. Eta martorria bukatzeko. Orduan, haue bai hori, maionesa vegano batekin leike, arrautza biharrian jartze dituzte, txitsirioen irina eta ura, eta hauntz gaztakin, ez dakit, tofu, ketu bat edo... Olako zuze? Dena, Patri, ia dena gaur egun moldatu alda. Ia dena. Nik uste dut, ia dena moldatu aldala, eta antzeko emaitzak eta lortu aldirela, eta niri, bueno, balekoak iruditzen zaizkit. Nik lehenago jungo nitzateke olako zerbaitetara, baina zergaitik, ez? Eta gaina, eta gauza gozo askoak, Nik jatetxe bat ikusten hor ez da, edozen jatetxetara guztua guten ez, ni beti izatu. Niri kozinatzen badiate, beste bate kozinatzen badu gozua hongo. Seguro. Oindala gutxi, inauen berba ama materei buruz. Bai. Eta ama materek inoz ez dagoela dastatzen bera kosinatutako gauzak gatz punturako, ez? Eta ama materek esaten esaldi bat, berdin jako zejan, baina nik kosinatzen badut, edo nire nebak, edo nire amak, edo zein nire lehenguzuk, berak posik, ze, berak azkenean egunero kosinatzen dauko, sarixa, farixa eta baskarixa, eta esaten dau, norbaitxek itxen bosta, beti egongo da gozua. Gure ja kasetaria esan da, kasetari gastronomikoa, eta jatetxetara eta asko juten ginen, berarekin da hori, eta niri dena zoragarri ditzen zitzaidan, dana gozua. Eta berak esaten dira, aita niko, ez? Eta baina hau, zigor da, ni aita, prestatzen badiate dana gozua da. Bai, ez da. Hori be. Eta egia da bebai, joan izan ezela tokitara, eta gaizki jandu dela, eta gaizki jaten badut, ezan diten dut. Baina orokorrean, gaizki, nun jandu. Jan izan duzu inoiz gaizki. Zuk jandu zu inoiz gaizki, esan da, hau ez dago jaterik. Nik bai. Bai? Zuek auki izan badozu esperientziarek idatzi txorienea bildua eitb.eus. Bai. Nik kosina dutzut, hau ez dakite gustoko gatzun, zelan dau? Soso. Zere? Soso. Botako txagatza purtxo bat, Amamak mutil. esan, nire aitzen fontzin joan jo. Niri holan gustatzen jaten. Bale, orduan itxi, baina hori da. Ez, baina kosina gura bebai Patri hemen aipatzen dugu batzutan. Ez dakizu esaten dutela beti. Nola da, bezeroak beti dauka arrazoia. Ez, bezeroa dauka bere arrazoia. Zuk azaltzen badiozu nola behar duen. Ez, errez eta hontan ni nahi dut dauz oso egotea, segero hor barruan dauden bolatxoak pizkat gatzez altzatuta daude, orduan kontrastea nahi dudalako. Orduan azaltzen badiozu. Ontxo beto? Venga, segitxuen gatoz, bolatxoekin, brokoli eta batata mokadutxuekin. Eta nagetzak egin bitartean esan dugu, denbora. Baliatuko dugu, ez? Eta, gaur ere ekarri dugu bigarren errezeta askar bat, eta zure lehengoan botatako erronka hartuz, eta holako harto tortilla batzuk, ero sobratu ziena, gaur hori ingo du. Ahatez betetako harto tortillak laranja ospin olioarekin. Nola ingo dugun? Lehenengo, baba birfrigituak gero ingo ditugu, hortarako jarriko bekilore olia berotzen, tipuleta, gero hor baba botako ditugu, eta utziko dugulako krema lodi bat egitea. Birrinduko dugu, eta hori oinarrian jungo da. Ospin olioa izango da, tipula morea, xerratan, pipermina, lima zukua, laranja atalak, eta martorria txiki inda. Oliba olioarekin bete, eta bukatzeko, ahate papar bat ingo du. Ahate paparra laukitan moztuko diogu bere azala, markatuko dugu zu bizian 3 minutuz, buelta eman, beste pare bat minutuz haragiaren aldetik, eta xerratan moztu eta zerbitzatuko dugu ospin olio berezionekin eta baba kremarekin nastuta. Oso ondo. Modernoa esan dezagun tako hau, eta gehien bat, hori, ahate paparra sartzen digulako, ez? Izango zen, nik ez dakit Mexikonero erabiltzen duten, guk beste gainerako osagaia bai erabiltzen dituztela badakigu, orduan, guk gure hemengo ikutu emango digu horrekin. Esan dakoa, lehenengo ekilore olio txorrotada bat, hemen kipula moztuta daukago, eta bere egiten dute hau
deitzen diote, baba birfrigituak, alubias refritas, o frijoles refritos. Zangon zan, frijoles refritos. Baita pasta bat moruen. Bai, egiten dutena, pixkat tipula gorritu, gatz pixkatekin, eta normalean txerri gantza ibiltzen dute, ekilore olioa. Bai. Baina, bueno, guk aukeran ekilore olioa nahi dugu. Eta babak egosita dauzkagola, baba hauek, gure hemengo babak dira, hango frijoleak, babak txikiagoak dira. Guk hemengoak erabiliko ditu, hauek egosita daude, uretan egosita besterik ez daude, ez daukate zer gehiago. Botako ditugu hemen, eta hor jungo da, dana murrizten likidoak eta birrin dengo ditu sardeska batekin, olako gailu batekin, eta hau izango da, takoa, gero lan igurtziko dioguna, eta azpian oinarri moduan jungo dana. Da atzonik, txipiroien saltxa lapurtu notzun moduan, honekin be, ondo egon da, ze honek dauka aguakatia, dauka martorria, bai, ez? Dauka puntu hori tako batekin oso ondo doiena. Zuk lehengunien egin zendun sistema hori erabiliz, inaldogu laurdenetan moztu, eta atal batian sartu saltza hori, gehi krema, hau, gero ahatia, sartu aldugu ero, ospinolioa lareñana aldamenean, eta horrelako, mix potente bat, sapores eta dana betetakua. Nik aprobetxeun hauen, esatia, takuak eta ziela eskongabien janari gustokuena da, horregatxik justo eskongabien eguna salako, azaroak 11. Ta hemen Julenek esaten duzta. Hori ez, Patrizian arabera, eskongabien janari ofiziala, ofiziala ez, takuak janleike, edonore janleike takuak eta fajitak, nahi guztu dut, eskongabi izan da, bikotia izan da, danondako dira, umia izan da, heldua izan da, niri asko gustatzen gat, eta enakixena zan, Espainia konkistau baino lehen, asko jaten zan jaki bat zan, ez? Tortilla honek, ez? Azkenean tortita hau, jaten zan ogixa moruan, ez? Hartzen zan zati bat, aukitzen zan plateran aldamenean, eta holan igurtzen zan platerian saltxartzeko, eta holan. Baina txiruenetatik, etxe noblienetaraino. Osa, mundu osoa jaten zauen, jaten omen zauen hori. Eta takoak esaten dugu moduan, ogi bitartean bebai, ogitarteko hartu ogia zabaldu, eta hau barruan sartuta txarra ezin da egon. Gure betiko ogisa, honi pipermin puntatxo bat, utziko jaso. Hombre, nik zezan batzut. 3 lauzati, pipermina ondo etortzen zaio. Orduan, honek, hemen utziko ditugu. Hau gaina, Errioxakoa dira. Honek Jonek emonda, Jonek eta Ameliak emondakoak. Behitu zen da. Hau, horra eta gure baba egosiak, hemen doin utziko dugu, hau, pixkanaka hemen, 5-10 minutuz, eiken jungo da, pixkanaka apurtzen jungo gara, eta horrelako konpota potente bat egiten. Eta hemen daukadana, laranja, nola moztu nuen ataletan garbi eta hori? Berdina, hemen dauka laranja garbituta, azalgabe, inungo barruko zuntzak eta kenduta, eta hemen botako dugu baita tipula more erdia, gutxi gora bera, eta ero pipermin, xerra batzuk, txiki ginda baita. Lima zukua, martorri pixka bat, eta oliba olio txorrota da on bat. Eta hau izango da gure ospinolio, berezi hau, hemen jungo dara. Eta hau, 20. mendian, hasten da, tortitak eta hasten die industrializatzen. Eta, olako, ez dakit makina mekaniko batzutan sartzen, eta horrek produzioa asko hasi zen. Eta gaur egun da, Mexikon, janari printzipala espada be, asko jaten da bien gauza bat. Handeukiena da, etxe guztietan, eta alesek ekarri zidan, baina, azkenean, lehemunean zuk ekarritakoa sobratu ziren ez hauek indakoak, ekarri izan, eta guk hemen txorienen ingen duen bere egunean, orea egin, eta badaukate olako prensa berezi bat, talo hauek egitekoa, eta ekarri genuen da horratzean dago, eta zen, bales, utzi hemen espada, nik erabiliko dut, ze nahi dut Patriria erronkartu diot, eta nik behingo ditut olako tortita. Baina sobratu zien ez honek eindakoak, erabiliko ditu, bota ez ditugu egingo. Ez da hemen esebe botatzen badakizue guk dana aprobetxatzen dagula, beraz, hemen dauko gure fajitak. Baina normalian takuak eta hemen oitzuria supermerkatutan eta joaten basari, olako tortita ondixak aurkitzen dozu ez. Ointxe gero eta oikua da, aurkitzea bebai txikitsuak, baina normalian haundixek izaten die. Eta takuak, edo tako originalak Mexikora dato soi zenien, die hartuanak normalien, edo garixenak behizen leke, baina izaten die holan txikitsuak. Ze die, 2 mokadutxotan edo 3 mokadutxotan jatekuek, holan ez die
fajitak horrek burrituak edo deitzen dienak bai horrek lodixak eta undixak. Izaten die, holan gauza txikitxo bat, betegarrixa eta bizkuekin jateko zehose holan, ez dakit. Bai, hori 60. hamarkaldixan bihurtu zen oso popularra Mexikon eta tacos al pastor edo pastor erarako takuak, ze jarri zabien, holako, ez dakit, kebab antzeko bat. Hola, narangi zati adobatu haundi bat, eta bai, benetan, eta hori jarraitzen da behitzen. Eta joaten zare kaletik, eta egoten dio olako postutxuak, eta itxin da, zuk ikusten bozu, ematen dau kebab bat dala, baina azkenean etxien egindako txerri zati bat da, adobauta, pikantiakin, espeziekin, eta nitxen dut takuak momentuan, kalien da oso ospetsu da. Egia da, nik hor, Mexiko neon ginenean, eta hain burrituak aipatu ituzela, ez dakit zu jain gozu, baina han zentzia duten, usteot burrituak goizean jaten dala, eta besteak arratzen, ez dakit, badaudela ohitura batzuk, ez dakit, Italia moduan, ez? Italian, usteot, zu juten mazara Italiara, eta eskatzen baduzu, nola dau, cappuccino bat, bai? Eguerditik aurrera, amaiketatik aurrera, ja badakitela Italiarra ezarela. Ze cappuccinoa beraiek esate dute goizean hartu behar dela. Cappuccinoa bakarrik goizean. Goizeko amaiketatik aurrera cappuccinorik ezin deskatu. Eta hori dala goizetako. Orduan, norbait entzuten badiote ez da, cappuccinoa, ez da, arratzaldean. Hau ez da italiana. Nik ezagutzotena da Mexikon eta itxendana gozaltzeko huevos rancheros izeneko plater bat. Txorienean. Bai, ranchero arrautzak edo ez dakit nola izango da. Bilatu EITB nahiaran txorieneko huevos rancheros. Ez dakit nola ditu zotza zuen? Ba, ez dakit, nola ditu. Eta da, olako fajita batzuk azkenien bebai, babarrunekin, olako babarrun pasakin, arrautzakin, piparrakin, da, bueno, die, arrautza potentiako lan gozaltzeko, ez da? Gaina gozaltzeko jaten da, gozari batzu esaten zuen, hau gozaldu eta gero, bueno, ez du behar, ez da makinarierik lan egiteko hartu, eta venga, argazki kamarak ez da kargatu ere ez genituen egin. Hori, astelenien gozaltzeko holan hasi estie, eta gero barikuen gaur moruen txoriene ikusten, tako batzukin bukatu ez da, ja, asteburuei, bueno, sauz... Kompleto. Kompletito. Bueno, hau martorria da, ez da perresila, ez da kontua. Antzerakoa diz, da? Bai, ostoa dauzka txikitxoak hemen honek, kurbak eta txikiagoa dire, martorrianak, perresianak, honek iskinak eta handixauak izaten dira, eta batez ere zaporean. Zaporean ez daukaz zer ikusi batak, ero bestiak, usaina eta... Ja, usaina hemen moztu dugun hontan, eta martorria bada gauza bat, ero maite duzuna, ero ikusi ere ezin duzuna. Bai. Azkenean, igual, begibistan oso antzerako edie, hemen dau, eskorrik agure urtutik ekarteko igual bixak ez, desberdintxasuna itxeko. Bai. Gure zu kamaran agertu, galez? Ez. Hola, mota usta. Hau da perresilla, kamarai. Ostoak puntak eta ondixaua dauka. Eta, hau da, hombre, nik holan begibistan, ez dakit desberdintxasuna ingo nauen, holan begibista askarrian. Fijatzen bazara, badie desberdinak, baina oso antzerako edia. Eta gero usaintzen badazu eta tasatzen baitxuzu, oso desberdinak diela jakingozu. Zein da zure jateko takorik gustokuena, ez esan hitz satarrik, Ez, lehengunien superstatu zeinuna, Patri. Horregatik. Ikusgarri, iruditu zitzaidan. Bai, ez da? Bai, eta gaur hau egingo dut, baina ez da konparaziorik ere, mesedez. Zubin zenuena, zoragarria. Ez, takorik gustokuena, zein da zure? Hori da, lehengunien prestatu zenuena zuk, bueno, Patri, ke pelota. baina serio nabil esaten. Zena, pelota eta pelota ondoko. Gero kamaratik kanpo beti zirikatzen, gauze txarra, baina gero hemen barruan, eskera faltxo ba. Ez, oso goxua, eta ni gaina, esan izun, enuen sistema hori biltzeko ezautzen, eta benetan, oso, gaina, politia geratzen zen, nola geratzen den bilduta, zaporetik aparte, oso goxua zegoen. Gaur, ni saiatuko naiz, ura hobetzen. Zaila ikusten dut, erronka, zaila jarri zen idan benetan, segundo geratzen zen. Momentu bat. Eta, baina, holan, joaten bazare jatetxe mexikar batera da. Ez daukat jure juteko, orduan, ez, nik beti galdetzen di, zerbait berrezia. Kotxinita pibil, asko gustatzen jate. Bai, oso goxua. Oso goxua da, eta horrena jan izan dut, eta oso goxua da. Txorienen egin gendun baita. Eta badauka, ez da, ni gustatu zitzaidan pila bat. Baina, egia esan, ez dakit, ona joten aizenean, ez dakit, hau eskatzen du beti. Ez. Bitu, zangotzut leku bat, Bilbon oso goxua aldezarrien dau, surfing tacos. Eta Javiek mexikarra die, eta osotako onak itxetxuze da,
benetazkoak. Badau bat, izena ez da oso erakargarrisa esango zut, baina birria da. Birria da izena da, Mexikon oso gisatu famatua da, aragixakin eta itxendana, da kotxinita pibilen, bueno, antzerako ez dut esango, baina kotxinita pibil txerrixakin itxenda, da bestia txalakin itxenda, baina bai da, ordu askotan indako gisatu bat, gero aragixatuekin, bueno da, pasada bat. Hori probatzeko aukera izaten bozu, beza, ekarriko zut taper baten, hangue, baina oso gozu da. Ez da behenak ezautzen kotxinita pil berez da hango, iten dute zua lurra azpian, eta txerria ero, lan bildu eta banana ostoetan, da orduak egun batetik bestera usten dute, eta desegin egiten den aragi bada, ez? Hori, Espainialdean karne metxada ero izango zena, antzeko zerbait izaten da. Eta beti hori bai, badauka bere espezie nasketa berezia erabiltzen dena hortako espreski, orduan, zaporea beti normalean antzeko izaten da. Nik jan izan dut kotxinita pibil beste animali batzuekin egindako, arkumiekin, da egindako eta holakoak dastatu izan ditut, eta oso goxua. Arkumita pibil. Arkumita pibil, hori da, kabrito pibil. Benetan, holako izen bat zeukan, kordero pibil, ero deitu zioten, baina, bueno. Hau utziko dugu horrela egiten. Bueno, ate paparra, magreta deitzen dana, ero, ez dakit, normalen jatetxetara eta jute zatenean ikusiko duzu beti, hemen, azalan aldetik, beti inbar da, aragir arte, horako mosketa batzuk, eta gehien bat hau lodia izaten danako, eta izaten da, horrekin lortzen du beroa danean sartzea barrura, aragi barrura, eta urtzea koipe hau. Urtzea uniformeoki gainera, eta gero kurruskari geratzen da, eta oso goxua jatekoa. Orduan, egiten da beti, holan, laukiak, eta itzen da lehenengo alde horretan, ez? Beti koipien aldetik, bai. Eta sartaian inun goliorik zer bota da. Bera bakarrik, ikusiko zuen nola botako duen. Gatzez eta piperbeltzez onduko dugu, eta esan dakoa, beti usten da koipearen aldea, 3 minutu erolan, gero buelta ematen zaio, eta aragiaren aldea, minututxo batero. Hau da, azkenean, azpizuna moduan. Komenia, barrukoa, erdi aldea, gorri aldera, ero gutxi inda jatea. Ixa gordinik. Bai, bueno. Barrualdia, Eta hori, beti izan da, guztuen arabera. Gustatzen bazaigu, ondo indakoa, ondo inda. Gutxi inda. Gainera, gabonak hurbil dauzela eta hau, ahate paparra pila bat jartzen dago supermerkatutan eta pila bat saltzen da, urtian zierbe bai, aragetekixetan eta supermerkatu haundi batzutan be, baina bai, ez dakit gabonetan, ez dakit tipikoan nire txian ez da ahatia jaten gabonetan, baina ez dakit olan luxusko produktutzat eta ematen da. Ez fua eta horrelako gauzak eta jaten ditugu gabonetan beti geixao, eta, bueno, izokina eta ketuak, eta itxaskiak, eta... The house, for the window, ez da? Ondo? From, eskerrik asko Lierni. Eske Lierni beti zuzentzen hau. Bai, hori Lierni izen da. Gaina, bildurtuta honzan, ia espaziontzioa jauzia, buru gainera. Bueno, zua! Zartagina zu bizian, eta hemen dago gure ospinolioa listo, oinarrian bebai listo, eta gero bai izango da, legunea moduan, bai ingo ditugula momentu batean, pasa gure talo o tortilla hauek zartagitik. Hori bai, hau dena zerekin jango dugu, hor barruan daukagun. Nagetzakin. A ber, zer egin dut. Ja, zuria prest? Niria prest hemen daukot bat, eta argazkirako beste bat. Vale, Patri, bueno. Tik-tak, tik-tak. Espresiño bari, mutil. Hemen, guk esan dagoa, eukin dugu, ate paparra, gero, 3 minutu, buelta eman diogu, eta oinarrian, txak, gure, ingo gaina era tradizionalen, ez dut ingo leguneko gustatu zitzaidan, baina, bueno, leguneko ja ikasi genuen. Bai. Eta hor, era tradizionalean, jarriko dugu hemen erdian, gure ate paparra. Eta gero, takuak izan bidauena edo, bueno, komentatzen dana, izan bidauena pikantia. Zuek pikantia botatzazu puntu horrekin. Botatza babarrunak pikantia zeukaten, eta gure ospinoli honek bebai pikantia dauka. Orduan nik uste dut hor, pikante maila moldatu dugula, ez, Patri? Esangotzut, pikantia dauen edo ontxe biotenik... Pikante egon imar da, ero pikantea izan behar du. Ez dakit izan behar dauen, baina, bueno, Mexikon oso salia edia. Da, gure gidoilari Julenei pasau jakona da, joen zanara eskatzera, taberna batera, tako bat.
Eta berak esan zaten, pikante barik mesedez. Eta gero zerbitzariak ulertu zotzan, pikante askokin mesedez. Eta bera hilotza eman zotzan bestia zuzentzia, da azkenian erdi izerditan, eta kristoneko beru hauan, da hori, bukatu bier izan zauen. Egia da, Patri hor, Mexikok eta daukala beti fama pikantea eta jatea, baina nik Ego Afrikan bezala inun ez du jan ezer horren pikantean. Denak, Ego Afrikan harritu ingenion. Denak zeukan pikante esageratua eta gehiegi, zaporeik ez zenion hartzen ez zeri. Nik ez dait, haragia hona zan, egun baten, hau da, hemengo zean da, inua da, ero, ni inua, beia, ez dait, emama ez zidaten, edo zer gauza, enuke idarriko. Bueno, hemen daude, gure brokoli eta batata nuggetsak, eta gure jate papar burrito. Takoak. Venga. Hau lehenko. Saltxo bat. Saltxiakin. Eta gero saltxia bebai erabildeike takorako. Oso gona, Txo, nire mostu dut, nire mesatitxo bat. Hori erdi bana inez. Bai. Bestia argazkirako utziko. Hori argazkirako utziko. Ero alesentzako. Ui, xe ondo, behitu. A ber, pikante dauen. Behitu. Zeran dauen gordinek ez, holan janbia da ez? Bai. Eta honekin gure txorieneko astea bukatzen dugu. Azte buru gona pasau. Errezeta hauek egin etxean, eta astelenean ora. Buelta txorienera. Bibele. Agur.